Lehenengo eta behin, obra hau, orain dela urte batzuk egin gendun, 2002an egin gendun, martxoan, prostibuloa izenarekin. Durangoko institutuan estreinatu gendun, karrika oraindik institutuan saiatzen ebilela. Eta oingo urteko proposamen apurtxo bat izen da, berreskuratu obra hori eta gaur eguneratu apur bat, ez? Gu hasi garen moduen, obri ebe bai, baldutasun punto hori ebe bai emateko. Eta, sortzen duguna da, Santageda ausunea, konkretuki Barren kalea, eraikitzen dugu estenatokian, eta bertan, hau ez da kalkuta dendatxoa dago. Orduan, bezero gehienak emakumea dira, baina ala moduzko emakumeak ez dira, puta dira. Eta, bata besteatik ezberdina dira, bakoitza bere gogota ametzekin, eta, euren hitzak edo testigantzak edo bizitza isladatzen dugu. Eta dendatxoaren jabie ikus da. Eta gaurko honetan ikusek zerbait prestatu du ausunerako. Eta, gehienak badakite eta beste batzuk egunean zehar enteratzen dira hortaz, eta hor dago sorpresa ere. Pertsonaiei emondotziegu gaurkotasuna, nik uste dut. Eta, estenografian bai, aldatu dugu gauzak, baina batez be gaurkotu dugu gugandik. Osea, gu 8 urte nagusiagoa gekara, egin gendunetik baino, 2002an egin gendun. Eta hori, gugandik gaurkotu dugu, eta zelan sentitzen garen edo zer nahi dugun kontau pixkat taularatu dugu edo saiatu gara kutsu hori ematen. Ez estenografia edo jantziak, emondotzegu igual garrantzi gehitxu hau ez, hainbe garrantzi gehitxu hau emoten dotzegulako jantzi eta estenografiari, baina batez be gugandik eta gu nagusitu garelako, batez be, eta horrek emoten dotze gaurkotasun hori. Nik uste dut oso karrika antzerki bat dela. Nik uste dut badekola bere karrikako puntu hori. Oin arte beti hori estilo bat edo marka dugu eitzeko era bat, eta nik uste dut ondinoko badekola, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela bebai esatie obra honek berezia dela. Ze da lehenengo aldiz hartzen dugula egindako obra bat, buelta batzuk emon, batzuk edo askok, eta saiatu hori, gure heldutasun edo gure egindako bide hori obra honetan plasmatzea edo eta uste dela saiakera bat bebai karrikako oingoko lekua aurkitzen edo ze urteetan dara maguia antzerkia egiten, jende pila bat elkartu gara taldetz honetan, eta uste dut karrika dauela metamorfosi batetan edo halako zerbaitetan, ez? Eta segurazki geldituko dela hor karrikako eskola kutsu hori, eta tailerra eta jende gaztia dauena, baina nagusiekin edo naguziokin zerbait gertatuko da, hemendik aurrera, eta ez dakigu zer, baina nik uste dut obra honetan horren pista bat edo dekogula. Eta, karo, urtean poderioz, urteak pasala, eskola antzerki bokazio sortu zena, konpainia, ez da hitza igual konpainia, baina talde egonkor amater baten bidea be nahiko edunken jorratzea. Hau da, parteide estable batzukin, urtietan lan egin dugunok, elkarrekin, sortu talde bat,
gaitasun, beti ikuin dugu gaitasun ekoizlea, produktiboa, hau da gauzak egin, baina oso mugatuak gelditzen gara beti Durangoko kontestora. Durango kontestora, ondoko herrixetana. Eta nahiko dunken montaje honen bitartez, muga horiek gainditu, eta gure lanaren berri Euskal Herritikan aldan neurrian zabaldu. Orduan taldeantzako bada bide gurutze importante bat. Lortzen dugun Durangotik irten, Durango aldetikan irten, eta gure lanaren berri zabaltzea. Orduan badago historia batetikan beste helburu implizito bat zapatuen estrenatuko dugun montaiarekin.